Ni irakasle nintzen Tolosako euskaltegian, eta orduan Egin egunkariak argitaratzen zuen Egunon izeneko gehigarri bat barruan. Eta Aron Salvador Garmendia, bera Egineko euskara arduraduna zen. Eta Tolosako euskaltegia etorri zen hango irakasle izan ez. Zeinak nahiko luke idatzi Eginen euskaraz, xiatola nahi bezu denbora librean, ala, eta bi apuntatu ginen, Xabier Taileri eta biok apuntatu ginen. Eta hori izan zen ere aurreko, nik klaseko ematen dituen euskarazkoak, Tolosako euskaltegian, helduei, eta tarteka, bilean astero edo biestetik behin, argitaratzen genuen lehen bizipioan hartan, da genuen ibakarria artikuluak, elkarrizketak eta eginen. Eta baita ere sukaldeko errezetak. Batzera izu ordu sukaldeko errezetak etzin egiten perikutan, baina nik sukaldeko errezetak egiten dituen eginen. Eta hori jakinda, euskaltegin neola deitu ziaten ETB-tik, 87an. Eta orduan euskaltegin eskatu esentzia eta guen zen ETB-ra. Eta beren ETB-ren nintzen 87tik 89 bi urte. Bueno, ura bukatutako, esentzia bukatutako itzule nintzen berriro euskaltegira. Eta euskaltegin neola berriro ditu ziaten ETB-tik urrengo urten, baina ez han bertan lan iteko erabatetu ez eta bakarrik programat aurkezteko. Alegia, gidoiak etxera pasa eta gero programat aurkezteko. Babel programa. Eta programa hura aurkezten nahi nintzela, baina euskaltegi nahi nintzen lanen. Lehenago utzi nuen euskaltegiak. Euskaltegi nahi nintzen lanen, eta gero jaten nintzen astean behin programa bat ezatzea, grabatzea. Eta hortan nahi nintzela, eskaini ziaten berriro hartzea programaten zuzendaritza, ardura hartzea. Eta horren euskaltegirako izan, euskalteko izan nahi zu, eskaini ate berriro ate bez, baina ezin ziaten baimenik eman, bi eszedentzien arten nahiko denbora duelako pasa. Eta horren erakin irakaskuntza ustea eta telebista bat. Eta lau nintzen telebistan, 91an, 92an. Eta 93an. Eta 93ko urtarrilean deitu ziaten euskaldun egunkariatik. Aber nahi nuen zuzendari izan. Eta esan nuen, bai, zatek ez, Tolosako naiz, zatek ez. Eta horren 93an sartu nintzen lanen euskaldun egunkarian, eta gero 2003 bitarten egunkarian, eta gero 2003tik honea berrian. 2003ko otsailean izan zen, ni egun baten neukan Azpeitin hitzaldi bat, eta kalea jetxe ginela, antolatzaile izan ziatela, bazaudelan plaza hartan, bazauda bizpairu, haiek ezautzen ez zituztenak, otsailea zen, eta zeuzkaten hemengo lepoak altxata, eta gorraz amerikano, sudamerikano hauekola gorra horiek, eta gero. Eta zeuden nola iskin baten, guri begirala, eta joan ginen zuze hartzea, eta gero nila kotxe hartu nun, etxea joteko, Azpeititik Tolosara joteko. Eta Azpeititik atera eta belera, ilun zen, otsailean. Berehala kontatu nintzen jarri zitzaidela auto bat aurrean desatatzean, ez? Eta ziaten sandwich moko bat, neukan auto bat aurrean, kamuflatuta zen edun polizik izango ziren, baina kalez jantzitatzen guazten. Auto bat aurretik, nire autoa eta desatatzetik, ez? Azpeitiatik Tolosa bitartan 25 kilometroetan, irua joan genien kuadrilakoa baina bezala denak, irua. Ordu bat zeuden mugikorrak. Ni banekoan ordu mugikorra, kotxetik deitu nezake, baina ez duen deitu, zinek ez duen sekulan niongo metutan pensatu atxilotuko nindutenik. Ni etxea parkatzea joan entzenean, aurreko autoa bazekin nuen aparkatu barrun. Nahi Alzheimer atake bat eman balit, eta esan baina izu ez dakit duen bizira izan, eraman ninduten, pum, nire aparkalekuraino. Eta gero gainera kotxetik atara zenean, eta zen bizkarra manda eta hola eskutatuz bezala. Eta etxe niola goitzoko ordu baten, jozuten kolpe bat etxean, Abra Guardia Zibil esan zuten, oso modu ozenean, eta atea ireki nun, eta pijama neon, atea ireki nun, eta metro batean jarri ziaten nola pistola bat, apuntatzen, eta zoden enkaputxatuta goazen batzuk. Eta, etxea sartu ziren, esposatu ninduten, eta euntzien gure etxean, nire etxean, 5 ordu etxea miatzen. Etxetik gauzak eramaten, paperak eta 5 ordu pasatak gero etxea miatzen, gero honea etorri ziren, ordu hemen geunden, honea etorri ziren, hemen beste 5 ordu pasatzen zuen miatzen, eta hori bukatu eta gero, ja auto baten sartu eta eraman ninduten Madrid. Eta gero, Madriden eukin ninduten 5 egune inkomunikatuta, aurreko 3 egunetan galdeketan egin zizkiaten, interrogatorioak, poliziak, eta aurrengo 2 lasai, paken utzi ninduten. Eta 3 galdeketak iraun zuten 3 egun horietan,
askotan komentatu dut, tratu txarrak eta torturak jasan dituen, nirekin batera atxilotuta zeuden beste batzuk, baina nik ez egin zein zion atxilotuta, inkomunikatuta egon da ez dakizu zein gehiago dagoenez. Eta, tratu txarrak eta torturak egin zizkiaten, eta gero epailearen aurrean eraman ninduten, 5 egun pasatak gero. Eta gero epaileak deklarazioa hartu zidan, eta epaileak eraki zuen ni kartzela joango nintzela, baina nire bakarren batek ordaintzen bali bazituen 30.000 euro, berme hori ordaintzen bali bazuen 30.000 euro, kale atako ninduen. Eta nire senideek eta ordaintu zituzten 30.000 euro horiek eguerdeko ordu bat baino leheno, kartzelara eraman ninduen eta eraman ninduten, baina kartzelan atxaldeko lauetan sartuta, gaueko 9etan atan nintzen. Beste bakarren baten kasuan ez zuten garaiz ordainduta duen gaua pasabartzen zuen kartzelan, eta beste batzuen kasuan epaileak erakizun kartzela jo behar zutela, eta ez zela aukerarik diru ordainduaren zilatako. 3 urte horietan, 2000 batean, nik elkarrezetak enizionetari, etako zuzendaritzako jendari. Eta orduan nahi zuten horri buruzko informazioa atera. Jakin da horri buruzko informazioa ematera ez gaudela behartuta, kazetariok guk zuek, baukagu munduko herri pixkatola, demokrazia, badaukagu eskubide bat gure iturrien berri ez emateko, informazioaren sekretua ditzen dena hori, baukagu eskubidea. Eta orduan, nik entrevista egin nituenean, 2000 eta 2000 baten, entrevista egin gatik garzon epaileak deitu ninduen deklaratzera. Baina galdetzen zidanean interrogatorioetan, atxilotu gabe, haiek izan ziren atxilotu, zutzenen Madrida joan deklaratzea, bere horrek. Nire kabuz, abogatuarekin. Eta halakotan galdetzen zidanean, etarekin indako elkarrizketak ere nola egin nituen, edo nola lortu nituen, edo zeinekin ninduen gestioa, eta nola joan nintzen, eta norekin egin nituen, da nora araman ninduten, eta nun egin ziren, da detaile guzti horiek galdetzen zirenean epaileak. Nik izatuen epaileari eskubidea nukala horren berri emateko, eta ez diola banko. Eta epaileak galdera bera egiten zidan beste modu batera, garzon epaileak beste modu batera egiten zidan galdera, eta nik izaten zion, nahi zuen modutik galdetu, baina ari zara talka egiten nire eskubidearekin, eta ez dut esan. Eta horren epaileak bi aldiz, 3 elkarrizketa, baina 2 aldiz joan behar izan du Madridea, eta bitan epaile horrek, garzon epaileak izan zuen elkarrizketa profesionala zirela, interes publikokoak, zeudelako inda egunero periodikutan azaltzen zen erakunde armatu batekin, profesionala zirela, interes publikokoak, eta delitua egiten zuen bakarra elkarrizketan zela elkarrizketatua. Eta ez elkarrizketzailea. Hori da nazioartuko beste zebat. Estatuetako Time aldizkariak Bin Laden gazetzeta Al-Qaeda, Bin Laden egin zion elkarrizketa. Eta elkarrizketa horrengatik, Estatuetako epaileek ez zuten inor eraman akusatuta, kazetaria ez zuten akusatu eraman. Ze hori da, nazioartean onartzen den, guk lan badaukagu, eta guk izkiogu elkarrizketak. Nahiz eta munduko gaizkilerik handiena izan. Hor, delitua egiten duen bakarra, segun ze esaten duen, izan liteke elkarrizketatua. Delitua egotekotan galderan dago, barkatu, erantzunean dago, ez galderan. Orduan epaileak bakean utzien edun, 2020 eta 2001, ez 2000 eta handik 2 urte eta 3 urte eta atxilotu nindutenean guardiziak esatzen zuten, y ahora nos vas a contar a nosotros lo que no has contado al juez Garzón, nos vas a contar a nosotros. Empieza a contar cómo fueron, donde nuna inzeritu, zer egin zenuten. Elkartzeda horietan, interrogatorio horietan, denbora guzti nineon kaputxa jarrita. Eta interrogatorio guzti horietan, nineon pareta baten kontra. Nahiz eta ez duen ikusten, baina gero ariketa fisikoak egitera behartzen ninduten. Eta erortzen nintzenean, beti erortzen nintzen. Nekez erortzen nintzen, beti pareta baten kontra. Eta hiek atzean zauden, beti zauden atzean oiuka, ireinka beti atzeten. Haiekin egon nintzen aurreko 3 egunak edo aurreko 2 egunak eusten nire eskubideari, nahiz eta egin arazi sekulako argita pila eta niri eukin ninduten lehenezi argita pila asko egiten nekatuta erori arte lurrera. Gero ja jarri zidaten pistola bat hemen, jarri zidaten burni bat hemen buruan. Nik sentituen burni bat zela, ezin egon ikusi, baina egin zuen klik. Eta gero handik segundu gutxitara nizutin egon, eta jarri zidaten pistola bat eskutan. Ez dut izan behar erakunde armatu bateko kide jakiteko hau liburu bada, ni ez naiz liburu saltzailea, baina liburu badela. Ez, gauza bera pistolatek, jartzen zute pistola eskutan, bakizu pistola da. Eta pistola hori izako zen, segurazki nik ez duen ikusi, 2 segundo lehenago buruan jarri zidatena eta klik intzunaz.
Eta gero ni homosexuala naiz, eta orduan ezaguna da homosexuala nintzela, eta orduan batzekiten homosexuala nintzela. Eta orduan jarri duten larru bizirik, edo biluzik, jarri duten lurrean, eta esan ziaten, bueno, jarri zaitez horrela. Badakigu hau dela zuri sexua egiteko orduan gehien gustatzen zaizun postura. Zure launek esan digute, hau dela sexua egiteko orduan, hori deitzen zaio tratu txar homofobikoa edo, Zu momentu horretan pensatzen duzu, hauek kapazak izan direla joateko zure launen gana, eta esateko, aizu Guarrazilea, Martxelo atxilotuta dago, ez eguzu zein den Martxelori gehien gustatzen zaizun postura sexuala. Gero, ikusitako ontzen postura sexuala, zuk dezatzeu kalkulo bat, hauek asmatu dute, dena asmatu dute. Bilatzen dutera presio psikologiko bat egitea zuri, eukitzea... denbora guztian bilatzen dutena da, zuk sentitzea zu trapu zar bat zara. Hori da bilatzen duten efektua. Zu zara trapu zar bat, eta zaude haien eskutan erabat. Eta orduan, haien eskutan balin bat zaude, zuk onartzen balin baduzu haien eskutan zaudela, hemendik aurrera egingo duzu, eta esango duzu, eta onartuko duzu haien nahi duten guztia. Barneratu zurako trapu zigin bazara. Tortura homofobiko edo tratu txar homofobiko horren ondoren, jarri ziaten bi aldiz plastikoa buruan. Zure buruan oso ondo moldatzen dena, zure burura, orduan gelditzen zaizu maskara baten moduan. Ez da erosketa bolsa bat ola gelditzen dena hemen oxigeroarekin, da plastiko bat. Jartzen dizuten hemen buruan, hemen estutu iten zaituzte, eta zure itotzeko sensazioa berelakoa da. Zehazten zara oiuka, eta hartuan sartzen zaizu plastikoa hauan, eta sudurzulotan. Eta gelditzea blokatuta arnaz, zikabe plastikoa sartu zaizulako ez, plastikok tapatzen zaizulako. Eta hori izan zen ja 3. egunen, eta 3. egunean ja nik izan nuen gehiago resistitu, eta ezin nuen segitu esaten, zerik aurreko momentu izanien, konstituzioak ematen dit eskubidea zuen galderi ez erantzuteko. Eta nazioarteko legediak ere bai, beraz, ez dut ezer erantzuko. Galdetzen badiaten jaio nahi zen bai. Baina etarekin indako elkarrizketa horien inguruan ez dut emango informaziorik. Bueno, ez bakarrik epaileari, nik etarekin indako 3 elkarrizketa horien inguruko detaileak ez dizkiot inori kontatu. Ez nire lankidei, ez lagunei, ez nire bikotekideari, ez nire senidei, inori ez. Nik ez ziot, nahi eskainiate liburu bat idaztea etarekin izandako elkarrizketa horien inguruan. Nola di, bakoaten borgoa ez nun iten diren, nola iten diren, eta hartzen ditu bere segurtasun neurriak. Ez jakiteketuko zuk nun zauden, zu ezoaz Zumaira, eta Zumaiko pixo baten erakunde klandestinoa da, beraz haiek hartzen dituzte bere neurriak, biztan da elkarrizketa etzela Singapurren izan, Singapurrera joateko hartu behar da hegazkin bat, edo itxasontzi bat, eta hilabete bat argultaka ez, eta etak mareatzen zaitu, eramaten zaitu auto baten jartzen dizkizu anteju berezi batzuk beltzak, eta beltzen zaitu mareatzen ordu batzutan, mareatu esan nahi dut, bueltaka ez, alako baten sartzen zara leku baten, lurrazpitik ez, aparkaleku batetik sartu eta pixo bat egitzen zera, eta atea joak ez ditzu zukentzen, ez zauden arte. Beraz, nik ez dakit, ez da ez detela esan nahi, ez dakit nuen nintzen. Baina badakizkit gauza batzuk, nola kontaktatzen duzun, nola lortzen duzun entrevista, nola gestionatzen duzun. Nik ez dioni zer kontatu, ez diot sekulan ordutik, inori zer kontatu, eta gutxiago horrein Guarrazileari. Baina, momentu baten, haiek sartzen zarenean aurreko momentutik esaten dizuten. Hau da Guarrazilea. Eta daukazu 5 eguneko bidei bat. Aurreko una gogorra da. 2. una gogorrago da. 3. una gogorrago da. 4. eguna gogorra da, eta 5. gogorra da. Zatizute, tratu txarra graduatuta joango da. Gradualizatuta joango da. Eta ala da, lehen daizi dira ariketa fisikoak nekatu arte, baina, bueno, hori hartzen balen baduzu filosofia bizikatekin, bueno, gimnasia ingo dut. Nik orduan kilo gehiago nozkal. Gimnasia ingo dut. Eta gero azten dira irainak, eta azten dira presioak eta oiuak. Eta gero, bueno, nahi ziaten loiten utzi 3 egunetan, 3 egunetan nintzen zutik paretaten kontra. Eta nire nukan pareta, hola, zentimetro batzutara, argia piztuta zen. Eta nire pasan ditun 3 egun. Uzten zidaten 4-5 ordu pasatakon, eserita egoten, oia baten eserita. Baina ez da, enbarrun, ezin nu hartu. Eta gero berrero jartzen zidaten zutik, enbarrun zutik paretaten kontra. Interrogatorietetik aparte, interrogatoriak egiten ziren beste leku baten. Nire zeldan, hola, eukirin dute. Orduan,
Gero ikusita zetozela, bueno, argita fisikoak, gero etorri zela pistolarena eta erain homofobikoak. Eta gero plastikoan etorri zen, ze plastikon tokazun sensazioa da itxotzen ezela. Momentu baten kontatu nezakena, kontatu nuen. Oso garrantzitsua izan zen, gu eta hor tartean sartzen da zuen irakasle guztin, da hauek sartzen dira. Egunkaria itxi zutenean, niaten nintzen hemen, atxiloten duten eguerdeko ordu bat erdin, Tolosan. Egon nintzenan 5 ordu etxean, gero Tolosatik honea, eta gero mebizte 5 ordu. Beraz, ordu bat inguru hortan, atan nintzen jamendik, atan nintuten mendik. Atan nintutenean hor, kanpoko sartu zareten tunel hortan, hor kiston jende pila zen, konzentratua protestatzen. Baina hemen 5 ordoi pasan dituen bitartean gure langileek hor nonbaiten inzuten batzar bat. Eta langile horiek erakizuten, talde erdiak dedikatuko zela egun hortan bertan egunkari bat egitea, eta kostilizatzen motoreoetako bat, eta beste erdik dedikaziotela agiprop deitzen den horta. Agiprop da agitazion eta propaganda. Alegia, kanpora esplikatzea prentsaten dituka, izan zen eskandalo bat neurri gabekoa. Segurako eskandalo izan zen, iztea periko bat Europan eskandaloa da. Atxilotzea direktiboak, esan ez etako erakunde armatu bateko kide diela da, are eskandalotiagoa. Euskara ustea perikorik gabe da, beste eskandaloa. Bueno, gero luze joko luke, baina egunkari etxearen ondoren segurako medio pila etorri zen honen entrevistak egitea, baina mundu osokok etorri zen. Munduko egunkari eta komunikabe haundinak etorri zen. New York Times, Washington Post, denak etorri zen. BBC, denak. Bueno, hemendik atan nintzenean, ni pasen ditu 5 egunin komunikatuta, eta nien galdetu zian epaileak entrevista hor. 5 egun pasateko. Zer da egunero? Eta zenien, egunero da egunkari bat argitaratzen dena Tolosan, Tolosako informazio, guk genunkan euskaldun egunkaria, eta gero egunero, orain daude hitzak, badaude hitzak ez, kostaldeko hitza, zuek handoan jantzako zuen, baina badaude kostaldeko hitza. Baina egunero izan zen aurreneko hitza, egunero izenarekin, eta Tolosaldean sortu genuen. Eta netzako egunero hori zen, nik ez duen ezautzen beste egunero. Gero jakin nun, atan nindutenen kalera, egunkaria itxi eta hauek erakizutenean talde horrek izan zeren, egin behar du gaur bertan euskarazko egunkari bat, Auzitegi Nazionalean garbi jakiteko haiek ez dira inor erakitzeko zer ingo duen guk euskararekin eta euskarazko egunkariarekin, joan ziren eguneroko redakziora Tolosara eta esan ziaten, altza hortik. Eta ziren bertan, hortan bertan egiten egunkaria Tamasio Herrialdeko. Gainera, programa informatiko berbera ziren, tipologiak ere. Oso horrexea izan zen guretzat hori, ze eguneroko azpiegitura teknologiko zian gu preparatu genuen, gure jende preparatu. Hori zen joatea etxera. Ez genuen joan behar izan, ez da genuen korradaziora, ez zautzen gintuzten, eguneron zuzendari zeguna lehenago benibili zen, beraz, esan ziaten nola, altxamendik. Euskarazko egunkaria behar du, gaur bertan. Erakusteko gure jendeari, gure irakurrei, Eskalderroko jendeari, eta batipat Madridei, zuek ez duzu erakiko guk noizengo duen euskarazko egunkari bat. Eta hola intzuten. Epailari galdetu zenean, zer zen egunero, ordurako ja, bazemazkin egunero 3-4 egun argitaratzen, ez Tolosaldeko informazioekin, baizik eta Euskal Herri osorako informazioekin. Aurrenko egunetan monografikoa zen, monografiko itxerari buruz. Eta nik epailari esan egonean, zer den egunero, egunero euskarazko egunkari bat, euskarazko albisteak atatzetuna, barkatu, Tolosako albisteak atatzetuna, Tolosaldeko albisteak atatzetuna, eta bakarrik egunkari lokal bat, arpegi pentsatuko zuen epaileak, hau adarra jotzen ez. Berari guardazileak eman zioten egunero, etzen bezperan, ni atxilotu bezperan eiten ari ziren egunero hori Tolosako udalak eraki du, eta Ibarrako futbol taldea emakumezkoak irabazi du txapelketa, eta ez zen, protestak, ez zen, bai. Egunkarian itxeran ondoren bi gauzak gertatu zen, bata zen euskarazko egunkaria temarrazion, eta gero nahi tokatu zitzaidan torturaren inguruko salaketa guztietan. Nik euskaldun egunkarian zuzendarien itzela torturari buruzko informazio asko manitun. Gero tokatu zitzaidan ni torturatu nintuten. Ni bi aukera nukan, etxea gelditu neharreinez edo kaleratera eta salatu. Alaxe salatu nuen, nik kartzelatik eta nintzenean Soto del Realetik, ETV-ko kamara zeuden, eta gure langile zeuden, Garakok ere bai, gero zeuden zakok, gero ETV-kok, eta gero Kataluniako batzuk bai. Eta nik orduan, atera eta horrek gauza esan nuen. Hau indigute eta hau indigute. Nun, ikusitakon, niri orduan txeman ziaten eskura egunero bat. Eta zuen, baina, zeitu zuenekin, euskarazko egunkari bat, bako euskarazko egunkari bat, aurreko momentuti dauko euskarazko egunkari bat. Izin bak, kuadrile hori, kostin dago. Manon Murua, Niko Itziaz Naola, eta beste asko, Lore Agirre, eta beste asko. Eta arun, zan genuen, bueno, jende honekin,
Jondearekin egingo egunkaria eta ezingo ditu 10 egunkari. Batez 10,